eraiketa kombinatu gehiago ditugu hemen. Goazen goikoarekin. Dugu kenketa bat eta batuketa bat. Batuketa hau parentesi barruan dago. Orduan, parentesiako batuketa egingo dugu lehenengo. Kopiatuko dugu, kanpokoa, 19 ken parentesia. Zein da izendatzele berdina, bientzako? Multiploa 18 da. Orduan jarriko dugu horrela. 18 eta 18. Hiru bider 6, ez da? 18 zati hiru 6 da. Orduan, goiko ere bider 6. 12. Eta hau bider bat, goiko ere bat. Lehenengo egin dugu. Orduan, orain goazen parentesia bukatzea. 19 ken batuketan mantentzen da izendatzailea eta batu berdia zenbakitzaileak. 12 gehi 11, 23. Orain dugu kenketa bat, eta jarri behar diagu biei izendatzaile berdina. Eta berdina da 18. Jarriko dugu 18 biei. 18 eta 18. Zer egin dugu hau? Bederatzi bider bi. Horran hau ere bider bi. Tartatzen zaigu, 28. Eta hau, bider bat. Hau ere bider bat. 23. Ozen kenketa egitea. 18 mantentzen da, 28 ken 23 15. Eta hau jartzen badezue gaizki dago. Orduan, zergatik dago gaizki? Ez dagoelako simplifikatua. Hagoazen simplifikatzea. Biak indaitezke, irukin. Orduan, 15 zati iru, bost, bederatzi zati iru, 6. Eta bizan gozake, emaitza. Laburte zinarekin. Bekontan ez dago parentesiarik, baina egin badezute kenketa hau, gaizki dago, ezin delako egin kenketa. Azken egin bara kenketa. Egin bara du, zatiketa. Orduan, hau, kopiatiko du denengo, 4 ken, eta hemen jarri behar dut, honen, emaitza. Egin behar dut, 7 bider 6 gora, 3 bider 2 bera. Orduan, nik hau, behar egingo dut, ze sebaski simplifikatu daitekelako. 7 bider 6 52. Eta 3 bider 2, 6. Hau da, teatzen zeguna. Simplifikatu daiteke, 52 zati 6 egin daiteke. 52 zati 6 da, 7 oso. Orduan, jarri dezaket, 7. Orduan, jarriko hemen, 7 oso. Egiteko ja kenketa. Orduan, goazen biei, 5 jartzea, hau bider bat, bakoian 4, hau bider 5, orduan 35, eta goazen kenketa egitea. Behan 5 gelditzen zaigu. Eta 4 ken 35 da, minus 30. Jarriko dut aurrean, minus 30. Orduan, emaitza, hau izango ditzake, eta ezin da simplifikatu. Goazen hurrengoaren bila. Beno, hauek dira eraiketa zailenak, komplikatuenak. Orduan, goazen ikustea, goikoan nola egiten den. Hemen hiru ditugu, kenketa, biderketa, kenketa, eta behar hemen batuketa, zatiketa, kenketa, biderketa, bueno, denetik behar, ezta? Orduan, hemen goian zer egin behar dugu, lehenengo parentesiak, bi parentesiak, eta gero azkena ingo dugu biderketa hori. Orduan, hasi gaitezen. Lehenengo parentesiak kopiatuko dut, kenketarekin, eta zein da izendatzele komuna? 20. 5 bider 4, 20, eta 20. 5 egin dut, bider 4. 4 bider 4, 16. 4 egin dut, bider 5. Goiko ere, bider 5, 15. Bider, ekitzo parentesia, honek behan bat du, horren izendatzailea 12 jarriko diet biei, 12 eta 12, eta egingo duguna da. Hau da, bider 12, goiko ere, bider 12, 12 bider 4, 48. Eta 12 ez dut mugitu, goikoa ere ez dut mugituko, 5. Eta orain bai dezakete da, bai kenketa hau eta beste hau. Orduan, mantentzen da izendatzailea, 20, eta egiten da 16 ken 15, bakarra. Bider,
Eta horrein hemen, 12 mantentzen da, eta egiten da, 48 ke 5. Eta getitzen zaizkigu, 43. Biderketa, egiten da, zenbakitzaileekin bidertu, 43, eta 20 bider 12, 240. Eta erantara, bukatzen da, zergatik 43 zenbaki lehena delako. Ez da ez irukin, ez bikin, ez bostekin, ez zazpikin, ordan bukatzen da. Hau izango izateke, A ariketa. B ariketa. Lehenengo, parentesek egingo ditugu. Orduan, zein da zele berdina? 8. Orduan jarriko dugu, 3 gehi 8 bider 2 egin bat dugu. Goiko ere bider 2. Zati, kortxete erekitzen dut, 7 biren, ken 5 biren. Ez zita egin kenketa hauen. Batzutan tentazioa dugu kenketa egiteko, ezin dugu. Zebe biderketa bat dago, orduan biderketa hori egin arte ezin dugu kenketa hori egin. Kontuz horrekin. Orduan, hau kopiatu egin barko dut. 7 erdi, ken 5 erdi, bider eta parentesa egiko dut. Horrek azpian du bat. Jarriko dilei 5. 5, ken 5, eta kortxetea ere izten dut. Zerekin bidertu dut hau? Bider 5. Ordan goiko ere, bider 5, 15. Eta hau ez dut mugitu, goiko ere ez dut mugituko. Ordan, urreko pausua. Urreko pausua behan jarretuko dut, ze hau oso esaldi luzea da. Ordan, zen bada hau? Izendatzaileak mantentzen dira, 8, eta 3 gehi 2, 5. Hori lehenengoa. Oan dut zati. Dut kortxete hau, kortxetea. Dut 7 erdi, ken 5 erdi ezin dudala egin horrendik. Horran jarrekot 7 erdi, ken 5 erdi ezin dudala egin. Bider, eta hau jarreko dut. 15 ken 11, 4. Horran gelditzezek, 4 5. 4 5, eta izten dut. Hau betzaia simpleagoa da, eskerrak. Horren zer egin behar dut? Egin behar dut hemen, biderketa, ez da? Ez kenketa, ez biderketa. Kopiatuko beste guztiak. 5 zati, kortxetea, 7 erdi, ken, eta biderketa egin behar dut. 5 bider 4, 20, behan jarriko dute, simplifikatzeko. 2 bider 5, 10. Oizen bada? Oida? 2, 10 zati, bagat, 20 zati 10, 2. Orduan, 2. Bale. Orduan, horren, argi dago, parentesiago egin behar dudala. Jarriko dut hori bat, eta kenketa egingo dut. 5 8 zati, hau bihurtuko dut ja parentesia, ez jartzeko baina kortxetea. Zein da izena zele berdina? 2. Orduan da, 2 eta 2, hau bider bat delako, hau zein dut, bider 2. Orduan, 2 bider 2, 4. Jarrai dezagun. Zer dugu hemen, 5 8 zati, 7 ken 4, 3. Eta 2 mantendu egiten da. Iristen ari gara, Zatiketa nola egiten da? 5 bider 2, 10, 8 bider 3, 24. Baina ez dugu bukatu oraindik, falta zaigu simplifikatzea. Eta biak bikire egiten dugu. 5 eta 12. Eta orain bai. Ikusten zuen bezala, ariketa oso luzea da, eta horregatik, azterketaren amaieran edo bukaeran jartzen da. Orain, problema falta zaizkigu bukatzeko.